Bosgarren sariaren dezimo askuan pozpozik aurkitu ditugu Iruñeko labrit lantegiko langileak. 81.854 zenbakia izan da Nafarrora zortea ekarri duena, bilete bakoitzak 6.000 euro. Begiratzeko, ber egia zen, eta begiratu ginen interneten, eta bueno, ikusi ginen poz. Haiek zorionekoak bai, baita euren bezero asko ere. Jende langilei eta jende jatorra, eta bueno, denoi eman diegu, eta ni bi geratu naiz. Lantegi honek Iruñeko hipereroskiko administrazioan hartu zituen dezimoak. Gaur gainezka aurkitu dugu, atzo bosgarren saria hemen tokatu eta zorte honeko boladarekin jende asko bildu da. Hay unas colas terribles. Jende hilerak luzeak, saria kobratzeko edo umearen loteria erosteko. Poza Txandrea auzoko Endika tabernan ere, gaur umearen loteriarako zituzten dezimo guztiak saldu dituzte. Llega a ser un décimo, pues no sé lo que me habría pasado a mí hoy. Emakume honek, kontatu digunez, hiru lagunen artean hartu zuten bosgarren saria izan duen dezimoetako bat. Bakoitzarentzat, 2.000 euro izanen dira eta emozioz beterik ikusi dugu. Txantreako banku honetan, ohi baino lan gehiago izan dute, asko joan baitira loteria kobratzera. Bosgarren sari honek poza ekarri du Nafarrora eta oso banatua egonda gainera. Ez da sari potolagorik izan, agian gutxi gastatzen baitugu Nafarrok loterian.